Ba, irugarrene komunikatzailea irati otamendi irizar dugu eta e, bueno, industriako gai bat iguruz itzegin egingo digu. Hain ze e, atzesan da, izenburua burua, etxe zarreta paperfabrika gipuzkoako industria ondarearen eredu. Bueno, nizen bakin mundu ondatik, ja, usokan poa ingoet. Ez zulek usten baita bintzat, kontauko izuetena da, etxezarreta paper paperfabrikan kasue. E, Kasu hau hartu dut, industria ondaren eredu dalako, bai izaeraz eta bai bizido negoerak Berez, e, ikerketa zabalago baten parte da, zen eretesie da, ba, bueno, hain hori abailarako ondare industriala aztertzen, ba, valorazio babes eta zaintza irizpide egokigo eta eraginkorrago batzun bila, ez? Baina, e, bueno, konkretuki, e, lan honen da pista batzuk ematea, ikusteko industriek ze, ze leku eta ze eragin eukidon gure herrin, Ba, ondare, ondare industrial hau, pixkat, ezagutzen hasteko, ez? Ezagutzen ez badeu, ez da gure sentitzen, da gure sentitzen ez deuna, ez da baloratzen, estimatzen, eta ez da babesten ere, eta hori da realitatea, bizi deuna. Ordun ba, igual, danok aikuta hauzken goza kontako, ikutez besteik, Baina, bueno, eh, aitzakitzat legorretako paperfabrika hartuta. E, etxezarreta paperfabrika, Juan José Etxezarretak e, sortu zon, eta abia puntu eda hori ari bai, ez? Mila da lortu zon eh, urroiek eh, e, modu industrialean aprobetsatzeko baimena, eta, bueno, esan barra dau, a, mota ontako abia puntuk oso oiko gila gure lurralden, ez? E, tradizio handia ja, da 13. mendetik ja gure e, orbeko mapa e, mapa ikusten duzu bezala hor gerogoa da baina bueno e, ja burdinola eta errota asko zeuden ez e, ja ekimen industrial desente gure lurralden preindustrialak eta eta hori hoeiek e, berrerabili ere india geroko e, industria, industria modernoan gandik itxezarretak beak bi urra dauzke, bat errota zar urra e, legorretan, que errota bat izango zala aurrez, eta urbidekoa e, ikastegietan, aldameneko herri baten dauna. E, legorretan paper bat jartza, etzan kasualea da izan. E, gipuzkon, bueno, paper gintza ia garren mendetik presentzia hundi eukizan sektore bat izan zen, batez ere hori abailaran eta, eta erdialde hortan e, tolosaldean hasieran hor ikusten dezu jabea bea, fabrikako jabea bea, miatzeron da mabosten, em, emezortzira em, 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 arte eh, kartoia bakarrik e, eh, ekoiztuzte, maia, bueno, emezortzitik aurrera ia paper, paperak inazten die. Eta, bueno, horre, mugimendu horren islada bada, ez, ba, emila da sortu zutela emezortzi den artean Sozia Kooperatiba de Fabrikantes de Papel de España. Eta emezortzi hoietatik amabi gipuzkoarrak harrak ziren, amabi hoietatik sortzi tolosarrak, biernaniar, bat iruran eta etxezarreta legorretan. Orduan, ementze honez, e, indarrik hau hon sektore honetan. Datu bezala, miratzeron dago maikan, esaten da, e, estatuko paper e, ekoizpenan euneko iruro gehiag, gipuzkoan ematen zela geidea bat itseko. Eta horren isla da, bueno, ontan ikusten dana, hau, desente gero da, mila bat zirunde panorama da ez, baina hori, tolosa zentro hartuta, iru kilometroko radio bat hartu, eta zortzi paper fabrika e, e, zeren bertan. Eta urruti aterata, ezkerralden ikusten dezula, iparralderan e, bilagunan beste iru kilometro gora edo behin da, e, beste bat zeon, eta legorretako horboro biltsoa horrean, ez, beran. Bueno, e, egoera hontan, urte hortan bertan mila atzeron dairero eskola bat, papelero eskola sortu zuten tolosan, aitzindari izan zana. Beraz, hori, hortara zeon bideratuta ez, bertako jarduera guztie. <coughs> eta, bueno, ez da kasualia dea gainako kapena ere hau izatea ez. E, kusten duzu, hor marra hori eta grisio hiek eta hori dia batetik hori ibaian aldamenen, dala e, ur kaudal gehien dauken e, ibaietako bat, ez, gipuzkukoa, beraz, urra energia, energia sorrerarako egokie, baita ondakin botatzeko ere, bere garaien, eta, eta gero nazionalan presentzia eta trenbidea, ba izan ziren funtsezkok, konexio egiteko pasaiako portukin, ez? Eta horrelaxe azaltzen zon, gu, gu ben, e, gumerzindu ingeniari alemaniarrak, etxezarretan bazkide izan zanak, bertara eskonduta etorri zalako, harrek, mila etzeron da berroita sortzin ja, gipuzkoako papergintzan arrakasta zitzik entzun, eta hoiek ziren, ez, ematen zitun faktorek. Gehio ere, eongo zien, baina, bueno, hoiek ziren batez ere. <coughs> bueno, dano iugu danok aio du, ez, industriak ze eragin eugidon gure erritan, eta paisaietan, eta ez, bilakaera hortan. Eta hemen daude bi irudi legorretanak De, ez dau distantzia asko denboran, ez? 50garren hamarkadaino lehenxego, hortzi hortzi hongo mugan, eta 60garren amarkadakok. Bueno, e, kontu da legorretan bertan etxezar eta paper e, fabrikak hori, e, esan deu mila etzeron dabin asizola bere jarduera, o beno, bentsat ja urra probetxamentun gonduketa. Ba, ogei garren amarkadan, irurogeita langile edo bale mazuzken, berrogei garrenak e, amarkadarako eundalaro gehi zuzken, da, klaro, nun bai bizi behar zuen e, langile hori edanak. Eta hortako zein zuen, bueno, ba, sustatu zuten hauzo e, baten ere ikuntza. Hemen ez dago argazki zehatzik horrena, baina, bueno, hemen, hemen e, ikuste zuen etxepila hori dana, hemen len, lendik etzeona, ba hori dana, hau e, horren eraginez sortako da ez, bikoiz dintzuten erriko etxe bizitzako purue. baino gehiago ere bai eta ez etxe, ez auzok bakarrik, baizik eta e, legorretara argie fabrika horta iatu zen, lehenengoz. Le, e, fabrika honek guk izan lehenengo aldiz argie legorretan, eta fabrikak beak, jabek beak, eman zion herriri argie, gerora berak zabaldu zon. E, bueno, e, eragin ere muau, ez da, osea ez da legorretan gelditzen, zabaldu iten da, ez? E, oso oikoa zen industrialek ekimen ekimen ugari, ez? E, asko susta proiektu asko sustatzea eta adibidez eh etxezarretan kasun inguruko herritara ere, bueno, ba ordizi izan igual gertu nazion herriko eskorrena eta eta zentro zana, ez? Bailaran eta bai ordiziri eta zaldibiri bost eta zortzi kilometrotara daudela e, zentraloan aereiki eta argie, argindarra beak eramantzon, ez? industrialak beak eta dizin bertan gaina beak zeuzken beste uru batzutan ba, antzoki bat ere ere ikizuan eta bueno, ikusten diela gauza asko ez, moitu diela hasiera baten bati okurritu zailako fabrika bat jartzea zala hori e, ondorio gehi etorri diela eta e, irigunetan, orubek eukitzez aparte, noski, lursail ugari eukitzez zen e, industrial hauek, eta bereziki papergintzan gintzan, eman zan, egoera bat zantzan, zan, karo, paper e, produkziorako lehen gaila e, e, e zanez, ba, azkunde azkarreko ba, e, e, zeak, zuaitzek e, landatu behar esan zen. E, eta, bueno, ba, esaten da, e, hogeita marre eta marka, garren amarkadan arten, bi milioi e, pinus radiata, maiten <laughs> pinue, e, landatzen omentzien urtero. Ez? Ta, ordun, o sea, paisaian izan dako eraldaketa ere, bueno, presente eukitzea interesatzen da, eta, eta batez ere lurroiek ustiatzen zituzten jenden bizi modu ere nola eraldatu zanez, ez? Osa, modu aldatu irendalako baita. Baina, bueno, industrialarik horretaz aparte ez, industria mundutik aparte ere, izan ziren ekintzaile, beste zentzu baten. Em, mila atzeron Peter Beren, arkitekto Alemaniarrak, harrek definitu zitun em, erekin industrial batek ze zaugarriri, ze bete behar zikun, ze zaugarri bete behar txikun, ez? Zoi, ondo funtziona ezan. garrantzi ja, garrantzia hondi ematen zion, irudi korporatiboan, e, idea, guain eta gauzasko zatzik jo gozta. Ba, ja, hogei garran amarkadan arreko horta Eta ideak gero hartu zien, ez? Industrial edikatera eta orokorrago, modu orokorrago baten mugimendu modernon oinarrik finkatzeko erabili zien. Bueno, mugimendu hau, Euskal Herrin eta bereziki akaso gipuzkoara, e, zera, arkitektura industrialen ematen da. E, bueno, jarri ditut bi eredu e, mugimendu modernoko, bueno, igual ezagunenak diena guretzako edo edo zeinentzako, batetik donostiko nautikoa, eta bestetik e, handoa ingo laborde remanos, Martin Ugalde kulturparkea dauna. Bueno, bi hoiek, nahiko astapenetako e, erekin edi hau da, lehenengo aplikazioak izan ziren ez, mugimendu moderno hemen, hogei garren da hogeita margarren amarkadakok. Baina bereziki, e, beste legu batzutan ez bezala, e, gipuzkun zabalduzan mugimendu modernoa hogeita maseriko gerrat nondoren, ez? Ze frankismo garaien, ba, bueno, erekin publikok eta etxe bizitzek eta estilo historizista batzu erantzuteko beharra zeukien, ez? Derrigortuta zeuden, bueno, irudi bat azaltzea. Baina, bueno, arkitektura industriale etzioten besteko kontrolik jarri eta ondo aprobetsa zuten industriale. Ze ulertzen zuten, beren sek bere garaien esandako irudi korporatibo hori, babai, bazala, edo beharrezkoa. Eta hor dut, erabilizituzten, beraien arkitekturak ba, propaganda bezala. Ez? Modernotasunen isla da izan zitia zen, eta horregatik aplikatu zuten e, estilo hau, ez? beraien arkitekturetan. Etxezarreta, legorrak bat perfabreka ere, eredu izan zan kontu hortan. Lehen aipatu dizuedan e, antzokie, ordizikoa, hori ordi da, lehenengo ikusten dezuen hori, bueno, mila betziron dago eta zazpin e, ere ikizuten, eta bueno, e, ordiziko bertako domingo unanua izeneko arkitekto bat diseinatu zen, eta bulegok eskubiko argazkin ikusten dienak e, hogeita hamar urte geroago baita li, ja, e, igual dinea deporatuko edo bueno, evoluzionatuta mugim, mugimendu edo estiloa, baina bueno, oinarri berdinekin e, diseinatutakoa da ez eta ja irudi bat buruntzutela eta e, horren arkitektoa naparra, zan, da bizi da oraindik Fernando Redon Wizi eta ezagune. Eza Beraz, industrialak ontan ere aitzindari izan zen, ez? estilo internazional bat, mugimendu modernoa horrela ezagutzen zana, e, beraien etxetan aplikatu zuten eta etxeko arkitektokin, oain askotan iken ez dana. E, beraz, ingurun, eraldaketa eta izugarria suposatu zen industrian presentziak, baino industria bere ere asko eraldatu da, ez? E, Perez de Arce, arkitektok esatezon, e, jantzi bat soinen aldaketa, aldaketetara moldatzen den bezala, eraikinek ere uneko beharretara moldatu bardola. Eta hori da, lehenengo oinarrizko baldintza industriana. Claro, industria oso lotuta dago teknologiara, ez? Prozesu, ekoizpen e, prozesu horiek aldatzen dik eta, ten, eta hori aldatzen dijoneran honeran espazioen beharrak ere aldatu ikan die. Bueno, irudi hauetan, ez, et, jarri dizuet, idea batiteko, e, etxe zarretan bertan ze, ze evoluzio eman txan, ez da? Asierako, bueno, bon, jatorriz e, bi baserri eta orubek zeuzken e, etxe Ta, berde hau da, lehenengo, lehenengo ere ikintxoa, e, ba, orain dineko ere artisauen produzitzen zutenekoa, eta hortik asita, nola, amairu metro kuadrotik orako e, instalazioak hartu dituzten, ez da? eta, eta gainea eraikuntzan ere, ere evoluzio ikusiten da, Osea, momentuko teknikak, egiturak eta materialak e, aplikatuz. Ta, bueno, eta edukiontzie aldatu bezala, edukiebea ere aldatzen dijo. Em, oso ohikoa da instalazio hauetan dituzten ezaugarri moldagarrikatik eta jarduera ezberdinek ematea, jardu, jarduera asko edo edo jarduera bereko enpresa ezberdinak bertan kokatzea. Eta hori da legorretako kasu, ez? Bueno, ez, igual dio zein da momentu konkreta baino kontu da hiru enpresa ezberdin pasadiela instalazio berdinetatik eta momentu hontan utzik dau. Utzik eta eta desagertzeko puntun ez da? Egoera hoi oso, oso oikoa da. Osa, hemen eta, eta baita beste lurralde hauetan ere, ez, bizkaian eta bar, e, olako kasu pilo bat ditugu. Eta olako egoera erantzune emateko, bueno, ba, sortu die ekimen batzuk, batzuk herritarren aldetik, beste batzuk beste, beste sektore batzutatik, baina, bueno, adibidez, bi, bi kasu hauek ditugu proiektuk, berrerabiltze berrera aukera hori, e, estrategia bezala ulertuz, ba, dienak e, ba, proiektu batzuk aurre ateratzen, eragile ez berdinen arteko parte hartzea kontu nartuta, edo kudeak eta modu berrik e, planteatuz. E, bueno, e, stagit, ole, hoiek, ez da bota izkizuet horiek idea bat ez, bale, bat industriak erri, ze, ze eragin eukidon gure herrin bilakaeran eta, eta paisaian eta hori dana. Baina, bueno, industria ondarea da hori danan isla, ez? Eta da ondare anitza, e, batetik bere eduki aldetik da on ondare dana, ez? Hor ikusten duzu lehenengo argazki hortan ja e, makinari dana desmontauta, zai, norretorriko, ez? Metala hartu eta gero saltzeko. Bai, hasta ja desagertu da hortzeon ia guztie. E, zorionez, eramateko ainerrexa etzalako turbinakoa indio bertan dare, jatorrizkok, eta, eta hemen beste irudiontan ikusten dezuen galdara hori ere, ba igual ikusita ez daula ezer berezik ikusten, baina badaukela bere balioa ez, eda babkok eta wilkok enpresak miratzen da hori sortutako galdara bat, eta seguru asko momentu ontan e, autonomia arkidegoko zarrena, eta eraortako bakarra, baina hori ere desagertu ingo da. Eta beran, hemen beko iru argazki horietan erakutsi nahi izan dizuena da dokumentazioa, ez? Gabe, esan deulen, hiru enpresa pasaziela, bertatik, hiru paper enpresa pasazien. E, eta horrek esan nahi du, hiru paper fabriken em, dokumentazio dana bertan da, hola. Eta danak, di, e, oza, zen, sektoren irakurketa baten ez, oza, sektori bat izla atzen duen dokumentazio dela. Baina hori ere, bueno, parte bat badiru di lortu dala edo udalak biltzea, baina hor dago bestea, beste dana. Eta Hortazaparte aparte, eduki zaparte, eduki ze eraikin ebea dokumento bada. Batetik, e, ikusi daun bilakaera hori dana isladatzen datzen dolako ez, eta produkzio prozesu horren isla dalako irakurrin daiteke ze, zein izan den prozesu hori, ze behar sortu dien momentu bako itzen, eta bestetik, mende bateko eraikuntza historia bertan, leku berdinen daukeulako, dauk ez? Ikusten da evoluzioa egituretan, armaduretan, ze ze ezaugarri bete izan dituzten, eta badaude egoera txarrendaren gunek, baina, bueno, guain dikere e, zona asko daude gehiengoa, ondo dao, guzteko modon. Eta horretaz aparte, ba, ondare ez materiala ez, honen danan ingurun sortzen dan bizitza, bizimoldek, ofizio, koiturak, e, bueno, danok ezagutuko du trapuzarrak abesti ez, eta hori ere horta zai da, paper hori aiteko trapuzar horietaz. Hai da, bueno, gauza asko sortzen die au, e, olako zean ingurun. Baina, egoera ez da oso, na, momentu enten, egie da, ekimen diferenteak adarela. Baina, ez zailo aitortzen, e, ondare industrialak dauken balio soziologikoa, arkitektonikoa, teknologikoa, historikoa, kulturala, ez dakit. Gustet oso presente daukeula, greba izandako izan dako sufrimentuk, errekak zekutsatuta egon dien, zeu saitxarra eta zerekin egin itxusi eta ilunek eta zikinek dien, ez? E, bueno, hortik kanpo hau zete pixkatatea garela, beste herri alde batzutan baloratzen da, dauken hemen erasita dara, eh, leku batzutan, baina ez, ez gare oso konbentzi jota, orduan bat e, igual saiatzen gara e, mantentzen, baina beste dana fuera, batekin nahikoa du. Beste leku batzutan baloratzen da eta baliatzen die, azken baten e, bere ondarea iza, ondare izaera aitortu ala ez, edukiontzi erabilgarri batzuk die. E, moldagarrik, izaera, zoinarrezko izaeragatik hala ala izan behar zutelako, eta etorkizun jasangarri bateako, honen berrera bileratik, bueno, bera, elementu estrategikok izan daitezkelako. E, bueno, lan asko dauk egiteko, e, e, gizartea eta administrazioa ta komentzitzen asmatzen duen, eta bueno, urtizi joan kontue. Etxezarreta momentu hontan erabaki dute ja eraistea. E, Beintzat aldun diaren adan zati dana, tximinia ez. Tximinia ez uti geldi da, eta babestuta daun beste parte bat bai, baina beste dana, gehien gongertazen ari dan bezala, bota ingo da. Hemen ere indan bezala ez, hemen fabrikabatzen da tximinia gelditu zaigu, baur Hau da dana.